Ni nau Francisco Javier Gabilondo Izeta. Eta hasi nituen Tederrian lanian 57, 15 de julio del 57. Hijos de Arruti, Sociedad Limitada, uan aurrena. Eta ordu arte inoan, muele bakarrikan, estiloko uan. Estilo dana egiteu, italianua, o inglesa, bestia. Klase dana egiteituan, porque ituan ofizialak, izugarriak ituan ofizialak. Lotioan aurrena, dirua aurrena atea zeuena mobiliak baina leheno horrekin esan nuen, zilakin. Hauan, zila bat hasi zan egiten, gauza berri bat, uniko. Eta igual egitzen. Hau, honen igual egan, ez zuen ezarta urreatzen. Porque pentsauza, kurban, asintoa kurban, beti borobila, regilakin, o tableroakin, o tapizauta. Eta bordoloakin zan gara, o tapizauta. Kurbakin da bakarrikan, tablero bakarrikan ez. Ez. Satelitia botatzea, ez ala, guan. Botatzea, ala, guan. Gauza difentia, guan. Ez zion ezarre, ez da urreatze zanik gane. Para no da 57. Jode, es que zema ziama, orduan. Dirua zekena inorrez. Enpresa, kafeti batien, abek hartuko zituna, erakusteko, bai, hemen bezala laperlan. Dana holako etxon. Baina oso zaila guan, eta orduan saltzia, zema saltzezan bat, dana. Muelea, lujoko muelea salte ditu, jode, beti jartuan arrutini hori iten, baina zema saltzezan bat. Muelea hasi zen, ni hasi ditu, fíjate, 5 urteko kontratu dituan. Aprendizaje, kontratu de aprendizaje. Eta hiru urte eramate ditunean ja kontrolean jarritzen, arrelo, lanian. Así que, 3 urte. 3 urte paseski, etxean gehiago pasa. Iningo zide baina saldu, zein saldu edo. Ez que oingo pensamentuakin ez dik ezerte balillo. Ez dik ezertako balillo, oingo pensamentuakin. Eta esateria, uan, la hostia, oingo Maserati honena baina, raro guan, izila huitia.